La ampliación del parque tecnológico hacia Mantuliz, que hemos visitado antes de venir aquí, es un paso fundamental en esa dirección. Supone además una nueva oportunidad para este espacio desde el punto de vista de su propia recuperación. Vamos a incorporar con esta ampliación hacia Mantuliz 1,2 millones de metros cuadrados. Vamos a duplicar prácticamente lo que hoy es Zamudio y Derio, y estos terrenos van a permitir que el espacio de este campus Zamudio Derio tome una dimensión absolutamente diferencial. Zamudio Derio campusaren 40 urteurrena ospatzen dugu. Campusaren betetze maila ia 100%ean beteta daukagu. Eta guk handitzen jarraitzea nahi dugu. Parkeak, esan den bezala, Bizkaian 4 kampus ditu. Zamudio Derioko hau, Abanto Zierbenakoa, Leioakoa eta abiatu berri den Bilbokoa Zorrotzaurre uhartean. Bakoitza bere espezializazioarekin eta denak ikuspegi beraren parte izanik. Parque Tecnológico de Euskadi en Vizcaya, en los diferentes campuses, acogen a casi 300 empresas, alrededor de 13.000 personas, y que facturan conjuntamente cerca de 5.900 millones de euros. Hay un dato muy relevante respecto a la I+D. La inversión conjunta dedicada a I+D ha crecido más de un 30%, pasando a 660 millones en 2024 a 854 millones de euros en el 2025. Y las empresas pertenecientes a los diferentes sectores ASI e Irabazi del Plan de Industria Euskadi 2030 representan actualmente el 76% de la facturación total de parque en toda Euskadi. Somos el legado de quienes nos precedieron. Somos porque hubo instituciones, empresas, centros tecnológicos, universidades, profesionales y responsables públicos que entendieron que el futuro no se espera, sino que se construye. Hau da guk dugun abiapuntua, aurrera egiteko, gure 40 urteurrena ospatzeko leloak dioan bezala, aurrerago egiteko. 4 hamarkada zoragarri bete ditugu. Beti ere, onena aurretik datorkigula pentsatuaz. Lana, lana eta lana. Hau da gure sekretua, ez da besterik. Hau da bidea, haztea, hau da bidea, enpresak erakartzea, enplegu berriak sortzea, gero eta indartsuagoak izatea, industria gehiagokin, industria hobeagokin, isuri gutxiekin eta bikaintasuna beti ere bermatuz. Zorionak, mila esker guztioi zuen ekarpenagatik eta urte asko, asko, askotarako.